Gaur elkartu gaituzten muturreko egoerek erantzun azkarra beharko lukete izan. Gaixotasun larri ez ari gara. Gaixotasun senda ezinez ari gara. Gaixotasun neurologiko ez. Esklerosi anizkoitzaz. Arazo reumatologiko ez ari gara. Zutik egoteko zailtasunez, minez. Edo osasun arazo biriko ez, minbiziaz. Bihotzeko arazo ez, buruko gaitzez. Behar dituzten tratamenduak kartzelan jasotzea ezinezkoa da. Are gutxiago modu duin eta egokian jasotzea. Guztiok dakigu, gaixotasun bati aurre egiteko ondoan behar dugula familia, lagunak, konfiantzazko medikuak eta etxeko goxotasuna. Larriki gaixo diren presoen gehiengoa 100 kilometrotara dispertsatuta mantentzen dituzte. Edozer gertatzen dela ere, euren senideak 5 ordutik gorako distantzietara aurkitzen dira. Asturias, Lanemezan, Castellón, Almeria. Bidaiak luzeak, eta adinean ere gora doaz senide eta lagunak. Guk behintzat argi dugu. Gizatasunik gabeko espetxe politikaren aurrean, zentzuz eta gizatasunez jokatuko duen jendartea osatu eta eraiki nahi dugu. Zeinetan gaixotasun senda ezin eta larriak dituzten pertsonak beren etxeetan egongo diren. Etxea, barrua, egunez. Telefonoa joko du. Amak hartu du. Ama. Bai? Funtzionarioa, ofean. Señora Murua, le llamo para comunicarle que el estado de su hijo ha empeorado y que las consecuencias son irreversibles. Hau, gidoi baten hasiera izan zitekeen, edo benetako bizitza baten bukaera. Horregatik, aktoreak, zuzendariak, ekoizleak, teknikariak edo gidoigileak hitz hauen bitartez gure albo-alboan eta gertutik edo batzutan urrunagotik ezagutzen ditugun benetako istorioekin bat egin edu. Preso dagoen pertsonaren gaixotasunari dagozkien baliabideekin eta modu duinean aurre egitea gizalegea delako, geuk ere gaixotasun senda ezin eta larriak dituzten presoak etxeratzea beharrezkoa dela aldarrikatu nahi dugu. Ikusi ditugu film komikoak, ikusi ditugu dramak, baina zaila egiten zaigu imaginatzea euskal preso politikoek bizi duten dramaren parekorik imaginatzea. Zaila egiten zaigu drama amaigabea ematen duelako. Filmek baute gauza bat ona. Filmak bukatu egiten dira. Orduak eta erdi iraun dezakete, 2 ordu iraun dezakete, baina nalako batean iritsi da amaiera eta pelikulak bukatu egiten dira. Baina errealitatean badirudi ez dela gauza bera gertatzen. Gure presoen terrorea, gure presoen dramak amaiarik ez daukala ematen duelako. Gaur hemen 11 elkartu gara. Eta badakigu 11 milaka garela. Intriga honekin, drama honekin bukatu nahi dugurok. Eta hortxe gaude, bide gurutzean, kantuak esaten duen bezala. Ez aurrera, ez atzera, ezakigu. Noiz bukatukoen hori sinitxarazi nahi digute Frantzian eta Espainian. Baina gure esku dago bukatzea. Gure esku dago gu garen eta gu izan nahi dugun eta geure patuaren filmaren gidoia idaztea. Geuk idatzi behar dugu. Norbaitek bere etorkizunaren gidoia idatzi behar bali badu hori herria delako. Beraz, ez ezagun zalantzarik izan ezagun esperantza, izan ezagun indarra, ze sare bat izan behar balin badugu, pitzailuari gabeko sarea izan behar dugu. Berandu baino lehen, geure presoen eskubide guztiak errespetatzea lortuko dugu. Bai gaixoek dauderen eskubideak eta bai beste guztienak ere. Horregatik, aurrera,
eta idatzi dezagun geuk geure historiaren gidoia. Eskerrik asko.